Ongi etorri Edelbidez Digital Plusen beste bideo tutorial batera. DBH-en eta batxilergoan ikasteko egoerekin nola lan egin ikusiko dugu bideo honetan. Lehenik eta behin, sartu aukeratu duzun liburu digitalean eta egin klik edukiak botoian. Orduan, liburuko ikasteko egoera guztiak agertuko dira. Ikono laranjan klik eginez gero, bi aukera irekiko dira. Sortu ikasteko egoera berria edo gehitu liburutegitik. Ikasteko egoera bakoitzaren goiko eskuineko aldean 3 puntudun ikono bat dago. Haren gainean klik eginda, aukera hauek zabalduko dira. Izenburua aldatzea, hiruhilekoen artean mugitzea, ezkutatzea edo berrezartzea. Ataletako batean klik eginda, ikasteko egoera batean sartuko zara. Ikasteko egoeran zehar nabigatzeko eta atalen artean mugitzeko, egin klik goiko ezkerreko ikonoan. Aurkibide bat irekiko da atal guztiekin. Atal guztiak edita daitezke. Eskuinaldeko menuan klik eginez gero, aukera guztiak irekiko dira. Atalaren izena aldatzea, gora edo behera mugitzea, bikoiztea eta berrezartzea. Gainera, beheko aldean gehitu atala aukeran klik egiten baduzu, atal berriak sortu ditzakezu ikasteko egoeraren barruan. Goiko eskuineko aldean hainbat ikono ageri dira. Ikaslearen ikonoan klik egiten baduzu, ikasle bakoitzak edo ikastalde osoak zer atal ikus ditzaketen konfigura dezakezu haien ikaskuntza pertsonalizatzeko. Proiektatu ikonoan klik eginez gero, ikasteko egoeraren ikuspegia aldatuko da eta irakaslearentzako oharrak ez dira ikusiko. Ezkerreko aldean, telefonoa sinkronizatzeko aukera duzu eta diapositibak pasatu ditzakezu haren bidez. Eskuinean, tresnak botoian klik egin dezakezu. Menu bat irekiko da hainbat baliabiderekin. Hitz egiteko ausazko txanda, atzerako kontaketa programatzeko aukera edo kronometroa. Ikuspegia ixteko, egin klik san. Ikaslearen bertsioa ikonoan klik eginez gero, ikasleek ikusten duten modu berean ikusiko duzu ikasteko egoera. Azkenik, ikasteko egoerako edozein atal editatzeko aukera ematen dizu arkatzaren ikonoak. Hala, zuk erabakitzen duzun moduan pertsonalizatuko duzu materiala. Ikasteko egoeratik irteteko, egin klik goiko aldeko san. Hurrengo tutorialera arte.